Hektor eta Imanol gara eta hitz egingo dugu Aditi Mitraren buruz, zientzialari batek, eta zer egin zuen zientziarako. Aditi Mitra materia kondentsatuaren fisika teoriko nabarmena da, eta molekulen eskalan orekaz kanpoko sistema kuantikoei eta elektronikari buruz egindako ikerketengatik da ezaguna. Gaur egun fisikako irakaslea da New Yorkeko Unibertsitatean. Indian ikasi zuen eta Indiana Bloomingtongo Unibertsitatean doktoratu zen 2002an. Zer ekarpen egiten diot zientziari? Aditi Mitra fisikaria eta New Yorkeko ikerketa zentro bateko zuzendaria da. Bere lana teknologia kuantikoak hobetzea da. Zehazki, etengabe aldatzen ari diren sistema txiki-txikiak aztertzen ditu mundu kuantiko horretan materia nola portatzen den eta nahasteak edo desordenak